batez ere erromeria hemen plazan prest duzue, aurtengo honetan zenbat sagardo ezberdin ekarri dituzue? Malau etxetako sagardoak hau, herri diferentetakoak, eta, bueno, mentxe ikustea. Plazan alde batetik bestea denak zabalduta. Jende desente animatu da. Hasieran pixkat kosta zaie, baina guen ja eguraldia epeldua eta animatzen ari da jendea. Normalean, ohiko izaten da jendea gerturatzea, animatzea, bertan musikarekin egotea. Hombre, kiston giroa bakauta hemen nola ez detorriko. Bai. Santio jaiak bestalde, zer moduz doaz? Nien eiz hemengoa eta gaur lehenengo egunakat, baina, gaur pixkat festa ingo dugu, eta bilar, eta etzi. Eta nahiz eta hemengo ez izan esku bat botatzea tokatu zaizu? Herriko dantzataldekoa naiz, eta pixkat sagardo elkarteakin elkarlanean egote egun honetan, da, tokatu nintzegu aurten bai. Pixka bat arrisku txere izaten da, ez? Ezer jangabe sagardo guztia probatzen egote hori? Pintxoak eta bazka hau, eta denentzako, gusto guztintzako eta. Irene, aurten ere jende pila bildu zarete hemen erromeri egun honetan, esperotakoa izan dela jende guztia gerturatzea. Bai, egia esan urtero etorri izan du jende asko, eta urten bai espero zan bezala plaza betetzia lortu dugu. Sagardoa, pintxoak, trikitixea gehiago ezin eskatu, ez? Ez, egia esan euskal giroan sartzeko giro paregabia, eta euskal eguna ospatza deulako. Sagardoa ere bertako aldugu, hemen inguruko alda sagardo guztia. Bai, denak Gipuzkoako sagardo gilen elkartetik ekarritako sagardoa, beraz Astigarragako sagardoak hau, Tolosa, Asteasu, Aduna, Hernani, inguruko guztik. Jendeak gogokoeneko beren bat baldu? Ez dakit, ni hemen abilen zatin behintzat txarrasolakua asko aidia eaten, ez dakit gertukoa duelako, gustoko duelako, baina ondo dihua. Arriskutsu ere izango da, ez hainbeste sagardo edatea? Bai, egia esan atxaldeko 6 hasita ja hainbeste sagardokin gaua luzia da eta peligroso gatzea. Gauen ere gozategi eta beste hainbat kontzertu hon ere badaude, beraz bihar goizar arte ere luzatzea badago festa, ez? Bai, da gozategikin hasiko dugu gaua, ondoren larrain dantza ingo dugu inkari dantza taldekuak eta gauian gero unsaina nahiekin bukatuko dugu festa. Jarraitu, ez? Bai, hoi da. Zuek dantzari taldetik ere lan asko egiten duzue, festetan parte asko hartzen duzue, pixka bate disfrutatzeko garaia ere iritsiko zaizue. Azkenen organizatzen egotiak bai gero disfrutatzeko aukera hobia emateu eta barrutikan bizitzezu dena eta asko disfrutatzea. Atzo txupinazoa botal izan genuen, gaur sagardo eguna eta bai. Zer suposatzen duzuentzat txupinazoa botatzearena eta protagonismo puntu horrena? Bai, txortatua 40. urte urrena izan dela urte noinkari dantza taldeana eta orduan, lehenengo belaunaldi hartako hasieran hasi zian noinkariko kideiak bota zuen, guk hemen dantza genuen plazan eta emozionantea oso, bai.